Eixo, zemuz gabiltza. Gaur egungo politika guztia da zein alderdi zen hile berdin du. Hile berdin du. Euskal Herrian berdin dela. Unibertsitateek eta horietanak kanpoko gaina dana, kanpoko antoloteko egituratan oinarritzen aidilako, aigealako gauzetanak, danak. Eta pentsatze dugu, eta gainare entzun izan joanik, greziarrak eta kultura helenika eta kristona bezala eta botatzen ebiltzea. Demokrazie itxekin jata haue betetzegu pentsatzen kristoneko zehozer dela. Demokrazie. Dana berdine algea, dana berdinega. Zerbait eta bai, berdine. Eta kakaiteko hori diferentigea. Ez gara berdine kakaiten ere, batzu diren arratzak. Nunite ben gora bera. Eta beste dira txukunek. Bizitzen ere batzu daude, bizimogu aurre atatzen dutena, eta beste dutena ateatzen. Horri hotxetezako ekonomia. Batek bizitzi atatzen jo, erderazko itzea, ez? Ekonomoa. Batek edo aurreztu. Eta egiten dunakin nahiko du, eta gaina gehiago korte iteu geroko. Beste batzuk ez, eta karo egunin estaduk eta danak, inoiz baino gehiago dak egunin, inoiz baino zora hondi jokin gaude, gehiago iteko eta ez gala aileatzen salduz egunerokun. Hilen bukaerak eta gizarti eta ezintasun eta zeat, dana gezurre da, dana gezur baten gainin daudenak, ez? Gertatzen dana da, gezur horri buelta ematen, ezakintasun hortan danak, hortxe, bueltaka, hor goiti berdien erdimailako langileek zangoen duke ez funtzionarioek eta horako eta da horiek diruman, polizitxeek dirun bidez dominatzen eta inusentetzen. Nola osako dugu guk Euskal Herri aske bat zergaz, impuestos. Ez. Nahi baldin badeu Euskal Herri bat lehengokun antzeku edo zerbait etorkizunin ere kortetzeko gure euskerie eta euskeri duen gizabidezko jokabidea nik izatezena, hori kadutak egu. Berdeu hasi bingoz zein dako ez zehozer atzetik baizik eta hori landuz. Ni zemat egiten dut, zemat aurrezten dut, eta hori zenekin bateratu berdenik hori. Zenekin eman berdeta aurrea. Ez, alperrikeko mile kontutan, ez, nik uste duten bezala, supermerkau zarreratan garbantzu gehozten, zuztezu, garbantzu jango itule gabonetan batek eta aretzen zai daola garbantzu jateko, edo ez dakize emateko, eta hau emateko, eta besti emateko. Inusentik gaudea. Ez aldakegu mile funtzionario zadazkegu. Ez demena funtzionatzen. Neu funtzionario izan nintzen. Horretxe izatet. Horretxetik izatet. Iki arrisku gastatzetugu alperrikeko gauzetan eta berdien gauzetan. Ez? Zenbat eta jende gehiago, aukera gehiago lan gehiago iteko. Gehiago ateatzeko. Ez da alde erantziz. Baina gertatzen dana da batzun esku daola. Mundu mailan ja oso gutxiren esku daude enpresa hunditek gai die dana jaten, eta beste da gure herrialdeko tartekari hauek, udaletxik eta diputazioak eta hauetanak bihurtzen nahi dila ondo bizi dien jende bat, neure ondo bizi dizela zatet hori, eta hile lanbide bat izateko ondioiei langilik emanez. Eta ez dutena balde pixket eman, eta hauen alde gaigi ala esan ez ibili, inberrien aukerak ipini parte hartzeko, lan egiteko. Zerren alde? Euskal Herrien alde. Eta kanpoko bire, lagundu ingo jo kanpoko ezin du, nola ezin du la kanpokoek. Hemen tanok jainkun seme alabak gea. Agur jaunak esaten bezala.
Danok gea. Eta danok aigea bakutxe bere erreie eta bere sentile eta bere alde edo kontra. Eta kontra edanan aldea azte malin bagea. Jai. Eta alaxea egea, geure etxia dana ondako dugu, aigea ondatzen, da uste gutxi uste daunien, etxe egizte bizengo. Jazta. Eta horrea iristen egia, horta. Ekonomiaz, ni uste, azken, bi urte hauetan, amedia hori dozen datan, dirukontuk ikerri aldatzea jongo hiela. Ikerri, aidaia. Dana, geure poltsiko noki barrin, nahiko dute euki, lau bankuren poltsikotan, eta lau banku horiek bakiko zenena izango hien. Eta egongo beha danok asteroko dirukin, da hileroko dirukin, ondo kontaute eta konta baino lehenuo behaile bakile bela zer daukegu da zer ez deun izango. Kontrol, zate joan arderaz, ez? Menpekotasun, menpe, biziko beha, menpe. Honei hitz egipini berren gaude, honei elkarrezketa eta berren gaude onta, gehiena ez dio hartu egiten, dirue doden zorrekin, eta diru atea edin horrekin, geota inflazio joan dira, gutxi jo balio digu diru, gorretzen duen ez digu balio, horretik dago bitcoine, oindela ja 14 urte sortuta, bilo, 2008ko krisis hartatik sortutakoa, eta inorren menpesta hon egitura bat, horretaz oso jende gutxi hartzen da ze balore da gauken. Bitcoin bat ze aidan egiten. Oso jende gutxi hartzen da, eta keio da. Oin, kapitala dutenak ohartzen nahi die nola irikile zabala eta inorren eskutan ez da kontua dana, nahi die hori ere nola aprobetxagoa zitea. Zeratik, egokile dalako. Bizitzen lege batzuk beteta jokatzen aidan egitura badalako. Nik esango nuke. Pentset, espalima guztiz ere ala, gure gizarti daukena baino asko zuzenago dalako. Eta horretaz, hasi berdegu baino, bestela, inusen terria izena jare berko jo, Mundu honek alaxe dirudita. Aperri jardoni, gehien bat. Eta ze oparota ondo bizitzeko garaien, letzeko liburu dana dazkeun garaien, bueno, ja, zentzure hasi dira, YouTubeen egire zentzure dizke bideoek. Itziteatik, zenek izango zuna. Hori gure alderdiek, ajolarik ez, gaina ere, ez dira aleatzen ikustea ere hori. No, itxiko ea, hola. Onda mendire. Venga, zaitu gaite zen, edo, bueno, hola da, biziko joku hola da, eta alde batean egiten malima bat, amilde ginen bera. Zengo, eba. Hau para real.